bueno, EH Bildu moduko egitasmo politikon batentzat ez da arresa Espainiako hauteskundetara joatea, ez? Eta zentzurtan horrek eta abstentzioa igotzeko uste dugu zuzkula mesedein, hirugarrenak izan gara arrasaten, emaitza horiak espero genitxun, egixe da, eta guk ingon duguna da lanien jarraitzu, jendie entzun eta hobetu urrengotan gure emaitzak hobetzeko. Guk daukagun argi da instituzioa dela guk kalian eitzen dugun lanaren bultzada bat, ez? Uste dugu instituzioetan egotia importantia dela, uste ginun, eta oraindik uste dugu Madrilera aukerak zabaltzen fati importantia dela, baina beti ben babestuz Euskal Herrixan, arrasaten, eitzen dugun lana, ez? Azken finean, lomzeren aurka egin nahi badugu, kongresuan egin barko dugu, baina kaletik ere bultzada handi bat eman barko diogu gaiari, ez? Eta orduan guk ingo duguna da, beti egin duguna, kaleko dinamika bultzatu, mozalegian aurka, lomzeren aurka, eta beste bat gauzaren alde, adibidez, pensionisten pensio duin baten alde, soldata minimo duin baten alde, eta, bueno, emaitzak errepikatzen dugu Euskal Herri mailan, arrasaten esan geike errepikatzen dugule, gure dugu geixau, eta lanien jarraitzuko dugu geixau hori lortzeko. Hori da, eta aurrera begira pixka bat EH Bilduk zein dezake edo zein beharko du? Entzun eta hobetu. Zer zegoen Arnaldok, ez? Uarkapen egon zenien. Geuk egin behar dugunera herritxarrak entzun, herritxarrek daukina esateko barneratu, eurekin batera hitz egin, eztabaidatu inkluso, eta lan egin. Emaitzak die beti lanaren fruitu, emaitzak ez die berez etorten. Eta guk ingeikena da, jarraitu kalian, herritxar eta eragilekin batera, danonak dien arazoi soluzioak aurkitzen, eta bestalde, guretzako importante den gaiak mai gainen jarriz, ez? Esaterako izaleke frakina, izaleke euskararen egoera, izaleke nolabait feminismoa bultzada, guk azkenien gure proiektuek gauzatzen da lanien eta kalien, eta hortan hasiko gare lanien gaurtia, dela nolabait emaitzari garelan baloratzen, Bixarbe sexu askapenan eguna da, gonbidatzen dugu jendeana bertan egoteran manifestazioen, eta hori da egin behar duguna, lan eta ekalien egon. Bueno, Eneko, gure badozu zerbait gehitu edo erantzundakotik zerbait azpimarratu, aurrera. Nik eskerrak emutiek kanpaina lagundu duzku jende danari. Eurei eskerbe izan da emaitza hau eta lan bolondresa da, desinteresa hau eta eskerrezkako zeuei, honen azarie, eta jende esatie, hementxe Pablurangan ireki berri dugun egoitzen aurkituko gaitxustela, hementxe dut udaletxien edo bestela kalien. Egoteko gurekin, euren adostasunak eta adostasunak konpartiruteko, eta hola ingo dugula gure proiektu hobi. Erto, eskerrik asko Eneko. Zeurin.